Gure Sagardo Barria. Esaten hemen, bai, gure handia dala niretzako gaur hemen izatea, baina batez be, responsabilitate handi bat ere bada, beraien ahotsa izatea, ez? Azkenian, gaur egun polita da, dana festa da, baina festa horretik, nik oso ondo dakit, ekoizlek, zenbat penuria ere pasatu behar izaten dituzten askotan, eguraldia dela eta, edo krisia dela eta, edo zaintasunak zuertetzen direlako egunetik egunera, eta horiek pasatu behar dira baita, ez da, niretzako gaur gauz guzti horiekin akordatzen naiz, eta trago bakotxean akordatea behar da, gozatzea, tokatzen zaigula beraiek egindako produktuarekin, baina produktu honen atzean eskua, lana eta izerdia handia dagoela. Gozamenaren izerdia esango nuenik, ez? Alde batetik Sagardo salienaz eta baita Sagardo tegi salien, bai. Uste dut egin eta Sagardo, hartzi, oso produktu erakargarri gehiago ditut eta gero Sagardo tegiko esperientzia ere oso gustuko hau, asko guztetan jatak. Sagardo da dokon abantailarik haundienetako bat dela oso ondo kundeila edo zentzakiaz, ez? Bai izelik berduren bat, izelik arraini, izelik okera, eta baita poster bat, izelik edo zeinia eskueten da ondo Sagardo. Versabilitate hori beharra dugu. Nolakoa da aurten dastatuko dugun Sagardo berria? Zehazteko edo definitzeko ola izbatean eleganteak direla esango nukenik, ez? Baina, bueno, kalidade handikoa dira, gorputzekoa gainera, tanikoa dira urten eta kolore gehixego dute, lehen urtietan baino, eta batez ere dira oso aromatikoak, ez, afrutatuak, eta gaina, esango nuke elegantea direla, azken amaiera dutelako, hola, seko antzeko puntu bat, oso elegantea esan bezala, eta gero, ba, txinpartare oso nabarmena basuan, agerikoa du, oso txinparta politia eta fina. Sagar berriek mezu berria dakarte, orain ja temporada bukatu bitarte, beste legerik ez da edan ase arte. Beste legerik ez da edan ase arte.